ongieto rieroski konsumerren hautsoaren gidara. Bideo honetan, kasketaldien gaia jorratuko dugu. Kasketak dira, aurrek beren ondoeza edo frustrazioa adierazteko duten modu naturala. Ohikoak dira, bi urte inguruan, oraindik ezin dutenean hitzez adierazi sentitzen nahi edo behar dutena. Helduok lagundu diezaiek ezuela saitzen eta frustrazioa gainditzen. Gainera, zuek irakatsi behar diozue jokabide horrek ez duela funtzionatzen. Kasketa baten aurrean gomendagarria da. Lasai egon, egoera ez okertzeko. Ez galdu kontrola eta ez haserretu, baina ez amore eman. Kolpeka ari bada, eraman zuen semea edo alaba minik hartu ezin duen leku batera. Beraien ondoan geratu, eta haien altueratik bertatik ikusizko kontaktua ezarri, eta esaiozue frustrazioa ulertzen duzuela, haien emozioekiko empatia sortu, nahiz eta ez dituzuen ulertzen. Giroa lasaitzen baduzue, beraien emozioak ere lasaitu egingo dira. Ez saiatu une horretan aurrarekin arrazoitzen. Lasaitzen denean, emaiozu aukera nahigabetu duena eta kasketa eragin diona adierazteko. Hau une egokia izango litzateke gure ustez asertiboak, laburrak eta maitasunezkoak diren azalpenak emateko. Frustragarriak diren eta kezkatzen gaituzten arren, beren hizkuntza trebetasuna garatzen duten heinean, kasketak gutxitu egiten dira.